Jakin ezazu zorionekoa zarela lagundu didazulako, daukasun desiorik handiena ematerik badudalako. Neskatoa bekozko samara azaldu zen. Bat bakarra, horrek nahaztu zuen maitagarria apur batez. Ez baitzegoen ohituta jendea pose saltoka ez hastera bere ahalmenak erabiltzera prestatzen zenean. Bai, bat bakarrik. Behin bakarrik erori naiz eta. Gehitu zuen maitagarriak bere zuhurkeriaz pizka bat lotxatuta. Eta orduan, neskatoak bere bizitzan oso gutxitan jarritako aurpegia jarri zuen. Begitxoak bi lerro fin bihurturik katuen antzera ertzi zituen, eta ahoa estatu zuen irmo buruan matematikako ariketa zail konponezina izango balu bezala. Hau da, hausnartzeari ekin zion buru belarri. Denbora desente pasa zen. Maitagarri segundo bat orduak izan daitezke guretzat, asteak txolarrearentzat, hilabeteak antxoarentzat, eta urteak inurrientzat. Eta nola baik ipuin ugari entzunak zituen sorginzulo jantokiko sukalde handian, bazekien arriskutsua dela desio duguna berehala lortzea. Nonbait, ipuin horietako pertsonaia askori bizitzan behin hori gertatu eta gaizki bukatzen zuten, oso gaizki, ezin baitzuen besteekin zoriontsu izan. Hauze desio dut gehien, zu bihar berriro etortzea, gauza bera galdetzera, erantzun zion neskatoak. Hori bakarrik, maitagarriak harrituta. Bai, horixe bakarrik.